Bai. Bueno, ordenantza fiskalak udalak gastuei aurre egiteko dituen diru sarrera bat da. Eta guk erantzukizunez egiten dugun lanketa bat da udal teknikariekin batera. Horregatik onartzen ditugu irailean, udal jardunerako egokiena delako. Kalitatezko zerbitzuak eman nahi baditugu, zerbitzuetan lanean ari diren pertsonentzako soldata onak nahi baldin baditugu, beharrezkoa da diru sarrerak igotzea. Eta horretarako ahalegin ekonomiko bateratu bat egin behar dugu udalak eta herritarrak. Guru proposamena urtero bezalaxe abuztuko KPIa aplikatzea da, aurten 2,6. Eta zabortasetan igoera 8,5koa izango da. Azpimarratu nahiko nuke urteetan zehar Elgoibarko udalak eduki duen erantzukizunari esker, ezarriko dugun igoera ez dela izango beste udal batzuetan bezala drastikoa, baizik eta progresiboa. Urtetik urtera 8% gutxi gora bera igotzen dugulako. Adibidez, Azpeitin aurten 130ko igoera aplikatuko dute, Ortizin 112, Bilabonan 140, legeak horrela eskatzen dietelako. Gure kasuan, legeak eskatzen diguna aurretik eginda dakagu. Ordenantza fiskalen aldaketa nagusienak, azpimarratu nahiko nuke. Ondasun higiezinen gaineko zergan, paragafo berri bat sartu da obarien bateragarritasuna ezartzeko. Horrela, familia ugariengatik eta eguzki plakak jartzeagatik obaria jasotzen baldintzak betetzen dituzten pertsonak, zerga honetan 100ko salbuespena jaso ahal izango dute. Eraikintza, obra eta instalazioen gaineko zergan, prezioak gutxienekoak onartu dira, balio horiek eguneratzeko helburuarekin. Udal jabari publikoaren erabileran, tasa batzuk eguneratu egin dira, adibidez, iragarkiak, bideoak ero ikusentzunezko beste eduki batzuk filmatzen direnean Elgoibarren, edo elikagaiak saltzeko ibilgailuak instalatzeko tasak ere bai eguneratu dira. Gainera, tasak batzuk zaharkituta zeuden, adibidez, ibilgailuak bide publikotik kentzekoak, ibilgailuak espaloietatik sartzeko eta badoan plakak dituzte tasa horiek. Eta azkenengoz, herriko antzokian instalazioei erabileran sartu dugu 75 urtetik gorakoentzako bereizketa bat. Eta horrela, antolatutako jardueretan prezio popular bat edukiko dute 75 urtetik gorakoak. En cuanto a la propuesta del Patronato de Deportes, decir que se van a aplicar una serie de subidas que no son un incremento uniforme. Históricamente el patronato se ha financiado en un 40% por lo aportado por el ayuntamiento y en un 60% por sus propios ingresos. No obstante, en los últimos años, dadas las mejoras en las condiciones de las licitaciones, tanto de limpieza, monitores y socorristas, como en la mejora y aumento de los servicios que se prestan desde el patronato, es el ayuntamiento el que está cubriendo el 60% de los costes del mismo. El objetivo es, a largo plazo, revertir esta situación y volver al modelo original. Kirol patronatuko ekaineko batzordean azaldu genizuen zein zen egoera eta horri buelta bat eman behar geniola esan genizuen. Orduan, oposizioari proposamenak egiteko eskatu genizuen, baina ez dugu ezer jaso. Nosotros, tal y como hemos hecho hasta ahora, estamos realizando una gestión responsable y eficiente de los recursos que tenemos, tanto humanos como económicos. Y siendo la equidad uno de nuestros valores, creemos que hay que darle a cada uno lo que le corresponde para que se dé la verdadera igualdad. Eta jasota ditugun obariekin lortzen duguna da gutxien duena gutxiago ordaintzea. Adibidez, bizilagun programan dauden etxebizitzak 150ko obaria aplikatzen diogu. Ordenantza fiskalen proposamena uztailean bidali zitzaizuen, eta irailaren 17 arte ez dugu zuen proposamena jaso. Eta urteko obari taula aurkeztu diguzuen, urterokoa. Jakin badakizuenean, teknikarien ahotik entzun da, teknikoki bidera ezina dela gure udalean. Ez dugu politikoki eztabaidatuko teknikoki egin ezin dena. Zuen proposamenean, hondakinen politika aipatzen duzue. Zuen proposamena aurkeztu baino lehen, aurreko batzorde ezoikoan,
esan zitzaizuen komunitatean lantzen ari zela edukiontzietan txipa ipintzea eta erabiltzaileei aplikatuko zaien obarien taula. Mankomunitatean alderdi guztia gaude ordezkatuta eta bertan hartzen diren erabakiak guk beste herriak bezala jarraituko ditugu. Debabarrena bezala hartzen den erabakia errespetatuko dugu. Etxe bizitzari dagokionez, aurten ere errekargua ekarri duzue mahaira. Lanketa osatuago batekin etorri behar den neurri bat dela uste dugu. Bestela, zigor bat baino ez da. Ez du ziurtatzen etxe bizitza horiek alokairura bideratuko direnik. Eta egiaztatu dezakegu, aplikatzen den herrietan jabeak nahiago dutela errekargua ordaintzea alokairuan etxe bizitza ipintzea baino. Azkenik, familia ugari ibiaren egiten dien obaria, guk obarien taula osoko bilkuran onartu genuen eta horrek aplikatzea uste dugu dela tokatzen zaiguna. Hau dena esan da, uste dugu akordio borondaterik ez dozuela izan, ez dozuela lanketa serio bat egin ordenantza honetxetan, eta egindako proposamenak titular bat bakarrikan direla. Eskerrik asko. Erantzuteko beste txanda jarriko dugu txikitik handira, Ariana. Bueno, nosotros vamos a votar a favor de las ordenanzas fiscales. Como ha comentado Itziber, han hecho 3 propuestas: la tabla de bonificaciones, las medidas para la transición ecológica y la política de vivienda. Y tal como se les ha explicado en la Comisión de Organización
Bueno, ordenantza fiskalen proposamena denborarekin bidali zizkion gobernu honek oposizioari, denboraz lantzeko eta proposamenak egiteko, akordio batetara iristeko. Plenoa egin baino 2 hilabete lehenago bidaltzen zaizue. Eta aurreratu zitzaizuen irailak 10ean izango zela ezohiko batzorde bat hau jorratzeko. Batzorde horretan ezinan etorri proposamen baterekin. Ematen du ezen eukatela intentziorik adostasun batetara llegatzeko. Osea, 2 hilabete eukizen duten, hilabete eta erdi eukizen duten zuen proposamena lantzeko, eta ezen duten ezen aurkeztu. Aurkeztu zenut, eskatuz, irailak 10eko batzordean eskatu zitzaizuen 17 baino lehenago zuen proposamena bidaltzeko, eta ezen duten bidali ere ez da. Batzordean bertan aurkeztu zenuten zuen proposamena. Eta gainera proposatutakoan 2 puntu urtero aurkezten dituzuenak eta badakizue zein den udalaren postura gai horietxetan. Gure iritziz, ez dozue nahi izan akordio batetara llegatu, ez dozue proposamen sakon bat egin, betiko aurkeztu eta listo. Eta zer gehiago esan, udalean gauden alderdien ardura partekatua izan behar dela sinesten dugu. Eta askotan sentsazioa dakagu zuek prest zaudetela beti entzuteko, baina egitetik urruti zaudetela oraindik. Guk usten dugu zintzotasunez eta erantzukizunez lan egiten dugula, akordiotara ailegatzeko prest, eta zuen ekintzekin prestutasun hori erakusten duzuenean, hemen edukiko gaituzue.
Estamos de acuerdo con que tenemos que mirar al río como eje vertebrador del pueblo y es por eso que hemos tratado este tema en la Comisión de Urbanismo. Pero no podemos ser invasivos, ya que la competencia del río es de URAC y, por otro lado, ya cumplimos con lo establecido en el Plan de Ordenación Urbano. Además, no vemos que en la moción se proponga nada concreto y, como hemos comentado anteriormente, ya se cumple con lo establecido. Por lo tanto, nosotros nos vamos a abstener en esta moción y si en algún momento hay un plan concreto acerca del río, animamos a EH Bildu a que lo lleve a comisión para poder trabajar en él. Bai. Bueno, gaurko errekaren inguruan aurkeztu duzuen mozioaren aurrean abstenitu egingo gera. Eta gure jarrera 3 puntutan azalduko dut. Lehenengoz, ingurumenari dagokionez, Euskadi mailan dugun legealdiak esaten digu ingurumen elementuekin nola jokatu behar dugun. Beti ingurumena lehenetsiz. Elgoibarko APOa Euskadi mailako legedi horrekin lerrokatuta dago. Elgoibarko udalak ezarritako legedia betetzen du planteatzen diren proiektu guztietan. Beraz, proiektu individual guztiak plangintza handi baten integratze hori jada ematen da. Ingurumena eta ibaia lehenetsiz. Hori da, hirigintza batzordean teknikoki ere bai azaldu zitzaizuena, Arianak esan duen bezala. Talde bakarra izan gera, errekari protagonismoa eta bere tokia emateko proiektuak aurkeztu dizkiona herriari. Zuek gaur zehaztu gabeko era batean aurkeztu duzuena guk orain dela urte eta erdi egin genuen hauteskunde garaian. Proposamen konkretuak aurkeztuz. Eta horren adibide gisa, adibidez, ambulatorio berria, errekari izugarrizko espazioa irabaztea ekarriko diguna herritarrok erreka ondoan espazio zabalak izateko, Pedro Muguruzaren eraisketa ere bide horretan doa, errekari protagonismoa eman eta auzotarrei ingurumeneko guneak zabaltzera. Eta azkenik, Urasandiko irisgarritasuna hobetzeko Kinkon zubiaren proiektua egin dugu. Azpiegitura zaharkitu bat kendu eta irisgarritasunaz aparte, ibai inguruko itxura asko hobetuko duena. Proiektu honetan ere, ibaia protagonista da.
Abstentzioaren hirugarren eta azken arrazoia da APOaren egin beharreko aldaketak aipatzen dituzuela. Hauek zeintzuk diren azaldu gabe. Ez duzue ezer zehatzik planteatzen. Aurrerago jarduera legalak egitea besterik ez. Beraz, proposamen konkretu bat egiten duzuenean, orduan eseriko gera eta lanerako prest izango gaituzuen. Beraz, zentzuzkoa iruditzen zaigu apoan dagoen beharrezko diren egokitzapenak egitea. Gai honetan, ingurumen teknikari bat izango izateak ere asko lagunduko diguke, momentuz ez daukagunez. Udal batzuetan dagoeneko ibaien eskubide juridikoa arautzen eta garatzen ari diren bitartean, udal batzuetan dagoeneko ibaien eskubide juridikoak onartu eta
ibai ingurumen faktore garrantzitsu bat dela eta gure proiektu guztiak dinamika hori errespetatu behar dutela esaten diguzuen gaur aurkeztu duzuen mozio honetan. 2019an ez zenuten horrela pentsatzen. Errekari buruz aurkeztu zenuten proposamen bat hauteskundeetan eta bertan Urasandin irisgarritasuna Urasandienentzako aksesibilitatea hobetzeko proposamen bat zen. Proposamen horren aurkezpenean esan zenuten zuen proposamena zala sustituir el actual edificio de la Plaza del Mercado por otro nuevo y crear una terraza sobre el río Deva para enlazar ambas márgenes, construyendo un espacio para el aparcamiento de vehículos bajo la Nacional. Erreka tapatzea aurkeztu zenuten, hori izan zen zuen proposamena. Eta nik dakidala, elementuak tapatzen direnean ez dira ikusten. Eta ikusten ez badira, sala izango da, zuek esaten dozuen bezala, ibaia herriko bizitzan integratzea. Erdigunean jarriko duen begiradarekin. Proposamen honek ez du inondik inola zuek planteatzen dozuena betetzen. Eta hau izan da errekaren inguruan aurkeztu dozuen proiektu bakarra. Oraingoan ere ez dozue ezer konkretukik planteatzen. Lehen esan dizudan bezala, zerbait konkretua daukazuenean elkartuko gara eta baloratuko dugu. Eta beti edukiko gaituzue prest entzuteko eta lan egiteko.